Bueno, eta Daniel, kontatu bihar dezu pixkat, zeto pakatuko dugu zure liburutan? Leheno bai esan diazu rapa, koplak, zer gauza gehiago topatuko ditugu bertan? Bueno, pasadak daude. Pasadak? Bai. Zer dia pasadak, zehazki? Bueno, pasadak da Argentinako poesia popular bat. Bai. Eta normalean kantatzen dut pasadorek, kantatzen dute pasadak gitarra jotzea. Vale. Eta, bueno, adibidez, hemen bertsolariak Argentinan dira pasadoreak. Ah, vale. Eta improvisatzeko bertsoak edo pasadak erabiltzen dute gitarra. Vale. Eta Argentinako iparraldean kopleros dira. Kopleros, vale. Eta erabiltzen dute tambor batekin. Haiek deitzen diote kaja. Vale. Eta, bueno, gauza bera, koplas improvisatzen dituzte, kantatzen, eta asko gustatzen zait. Rapero, bertsolari, zertan desberdintzen dira? Bakoitzan kulturan eta hizkuntzan? Bestela berdina da, edo... Bai, diferentzia daude, adibidez... Zer diferentzia daude? Bertsolariek improvisatzeko erabiltzen du bakarrik bere ahotsa. Bai. Eta, bueno, erabiltzen du doinu bat, no? Baina ez dute jotzen instrumento musikal bat. Vale. Eta Argentinan diferentzia da hori. Ja. Erabiltzen du instrumento musikal bat. Eta kajoia esan dezuna bestiak. Hori da. Vale. Baina gero filosofia eta ikuspegia oso antzekoa da. Osea, gai desberdinari buruz kantatzen dute, arazo sozialari buruz, edo zein gauzari buruz, no? Eta hori oso polita da. Bai. Baina azkenean gai berdinak jarri aldiozu bai rapero batei, bai bertsolari batei, edo... Ez da, danai aldiozu gai berdinak jarri. Bakarrikan bertsolariak bapatekoa gotatzen dutela. Bestiek ez dute bapateko rapero bai, ez da? Bai, rapero bai, freestyle, eta pasadores ere bai, eta oso normala da Argentinan txapelketan, adibidez, kontrapunto egitea, bi pasadores gitarrarekin, eta erantzuten, borroka bezala, baina legal. Breakdance bat izango izan bezala. Gitarrarekin, bai. Gitarrarekin, vale. Eta hori bapatekoa izaten da, orduan ez da? Bapatekoa da, bai. Ze polita. Bai, ikararria. Bueno, nola zoaz horrekin? Ondo, orain, hau krimen da, edo ez. Hori honi bota. Hori, pure patatzen bota. Osea, orain... Baina, pusketa ez oso ondiak bota, zeatik birrindu ingo deu gero birringailuakin. Osea, zatitu, bai. Bost zartita ninola pra, eta listo. Bost, 6 o lau, hobeto etortze zaizuna. Vale, bost. Vale, hau listo. Bueno, Daniel, Leo Messi o Maradona? Zein da jainkoa? Futboleko jainkoa. Biok, baina baita oama, baina, ez da? Niretzako adibidez, osea, historia, Argentinan Maradona kruzial zen, zergatik. Guerra de las Malvinas. Gero Mundial 86, Maradona hori, no? Irabazizun Inglaterraren kontra. Orduan, Argentinarrenezako izan zen como irautzailea. Eta Messi karagarria, gainera irabazizun mundiala. Baina, osea, bihotza partido dagoan, bai. Ona. Bueno, eta paiadei bueltatuz, patatak zuritzei bueltatu, vale? Hori dana zuritu behar dugu, Irurak, Nun jotzen dia horiek, paiada horiek? Edozein leku berezitan, plazetan, holtzetan? Bai, normalean plazetan edo bai, nola da, plataforma batean, holtzan, bai. Baina ere, edo zen lekutan, orain interneterekin pasadoreak kantatzen dute bere pasadak mobiliaren aurrean, no? Eta listo. Así que edo zen lekutan, bai. Edo zen lekutan, alda. Vale, librea da la alegia, ez da? Baina txapelketa normalean, bai, bertsolariak bezala, bai. Plataforma holtza baten gainean, eta listo. Bueno, itzengo dugu azkenengo liburuari buruz. Zer topatuko dugu azkenengo liburuan, Daniel? Bueno, beti bezala bertso paperak, eta orain gehitu dut olerkiak, baina ja metrika librerekin, poliki, bai, hori egiten dut. Eta gero gazteleraz koplas, pasadas eta rapak, Argentinako metrika batekin. Eta, bueno, gaiak desberdiani buruz, familiari buruz, arazo sozialari buruz, politikaz, jainkoari buruz, hizkuntzari buruz asko ere, así que pixka bat denetik. Denetik, bale. Eta ze pertsonei zuzenduta da hori? Adibidez gaztetxuei, helduei edo danentzako da? Denontzako da, bai. Bai, Batzutan amak erosten dute oparitzeko bere semeari, irakurtzeko esaten dute. Eta bai, denontzako.